Apa denoi, deparadizketan, eta beno, hemen gera, Madriden kontrako partiduan, bakizute atzeratutako partidua zen, FIFA berat atzeratu zidan. Eta beno, aurreko partiduan irabazin genuen, bat eta biz banabil gizki, eta beno, ikusten zute zailkapenean Real Madrid daukagula puntu batera. Naiz eta beraiek partidua gutxiago duten, baina bueno, neko garrantzitsua izango da beraiek partidua irabaztea, eta beraien aurretik jartzea. Baina, bueno, partido erraz ez da izango zen Real Madrida, eta gainera Santiago Bernabéun jokatzen dugu, eta zenbait jokalari pixkat nekatuta dauzkat. Hauek aterako naiz, eta gara ikusiko eta aldaketa egin, jo ez. Bueno, ziko ya. Hello and welcome to La Liga. So here we are midway through the season and what a game we have. Time for one of these sides to try and establish some momentum to their A ber, ba. Beldur ematen dit Real Madridek, ze aparteke jokalari individualki oso na dituela. Jolasa ongoa zeurenik programatuta zeiteko. Ekipo moduan ere hobeto funtzionatzeko za baino. Joder. Chicharito. Carlos Martínez zeon. Zeiten, jokoz kanpoa zeiten. Hausten, ze flipa, azina batean flipatu indet, zeatik aurrekoan jarri non, aztutan haukan da. Eta zeatik etzun pitatzen, Carlos Martínezek zeiten zion. Ai, hor xabiri nahi nion. Zede Montrein ditor? Zatik ez Stephen Bogazon aukeratu aziratik? Jo, haze kontrola. Atezanea, eta berriz manda berta. Bien! Ez jokoz kanpo, kakazarra. Pena, pena. Motzean aterako, ez. Otuz. Zerrez iristen dien. Vertikalki. Abiaura daukate, pa. Ai. Joder. Jorruli. Mantekilla asko eskuakin ez, Eske hoi paseak iten nahi diena. En fin, porteroa noa atera da, gelditzera. Hada, baloia zeon bestaldera saltatu du. Ikusi,
Ez dut ulertu hor zein du atezene. Ai, Dios, baina nire jokalare zeatik... Buelta ematea kostatzen zaie. Ez da iristen. Beharki gabiltz, bita utz jago eta osbarra minutuako. Finboa son, zeatik ez aiz. Balean bilakun. Mira, bela. Joder. Ai. Enon basko. Asko eskatzen horre. Ah! Azeko meriak. Enuen gainera txuri urdinak kamiseta hartu behar. Joder, hirugarrena horre onda. Kasi gazi. Jo, gainero Casillas dago. Ahora behak izute zezan edo. Dana geldituko itula. Ja, bela. Iriki bestaldea, txoriri. Ai. Parteo ez da gizate irutzen zai galduta daukadala. Ezin zaieken duan katatik, inkreiblea da. Joder. Denune jokalarek ez dute reakzionatzen. Bela ospa. Da berez itzuli egiten da. Hostia, fuera baloia. Ai. Vale. Kanalez oso nekatuta dago ez. Aldatu egingo dut. Kanalez kentuko eta jarriko dut parda. Joder. Minorrez da ateratzen. Ba, bale. Oso ondo, mundu guztia begira geratu behar bau.
Ze hostia. Ez da egitena nola demontro esan, belari, kornerretan ez jesteko. Hau da, bere abiadura berdet, kontraerasoa baldin badao. Falta zen. Jode. Ai, balean aurretik pasata ez hartzazten duten hoietan. Ai. Es que ya paseak ondo ez dizkibiten. Joder, Kun Agüero gainera, ben. Falta sana. Zer raro ez, Kun Agüero zehotea. Bankilloan otea. Ez que... Horai bai. Askotan Madridekoan kontra ezin dezu ez da zein. Korrika jun, bere alban jarri eta sega daiteko. Hori ere ezin da. Hain azkarra diak, Venga, bela, desmarkatu hostia. Gelditu inda. Nahi nuen defentsa belakin nere gana ekarri. Eta... Ai, ama. Nahi nuen defentsa nerekin ekarri. Eta gero bela txoriri pasatu. Pasalukoa. Ez que ekipo guztia daukat behean zartuta. Ultraofensiba. Ai, ze pena. Baina jukalaria nola ertetzen dira rebotatuta. Baina gol bat gutxienez, ohorezko gola. Noiz aguantakutuko benetan, Inigo. Bale puta bat ezin dek kontrolatu. Denbora galdutuko. Ai, arroko dan esan izuen, arroko kapitulan kriston amorra ematen dula batzutan. Horrez dakizatik hondan denbora galtzera. Iruta utz honda irazten. Bueno, skripteatuta hongoa.
Joder. Good defending. Now they're helping him out. He's got space. And the shot. Defending by the Guatxito. Pareta bat bezala da, tio, behaien defentsa. Demora galdu, bandara jongoa, He's being challenged now. atzera pasea. Sergio Aguero. Pas eskaria, demora galtzen. Eta bueno, ja bukatu egingo da zeuren ez dit eman. Beira. Challenges for the ball. Ez que ezin da, tio. Pasea ematen diozu egiteko eta beak ja badaki zerritea dugu joza. Bueno, hau izan da, 3-0. Parte oso txarra. Baina eske Madriden aurka gutxi egin dezakegu gehiago. Eta bueno, haber behiratu. 5. gaude. Eta espailatzen ziber geha, 4. posto nahi badeu. Aber Atletico Madrid irabazi dezakegu, baina bueno. Bueno, hau izan da guztia. Igandean da partidua Sevillarena. Igandean joko dezuet hurrengo partidua. Espero zuen guztoko izan da dela, naiz eta garaipena ez lortu. Baina, bueno, besterik gabe. Ale, hurren arte, agur.